Gaueko 11:26 1:04 irabazi dio Real Madrilek Levanteri, Levanten bertan, eta honen bestez Xabi Alonsoren taldeak Ciutat de Valencian gaur lortutako garaipenaren ostean partida guztiak irabaziz jarraitzen du. Gogoratuko dugu, batetik aurreko jardunaldian Levantek 0-4 irabazi ziola Gironari, eta Real Madrilek berriz 2-0 irabazi zion Espainoli. Beraz, bi taldeak dinamika positiboan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta horregatik Julian Kalerok eta Xabi Alonsok honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik, Julian Kalerok 4-4-2 sistemaren aldeko apustua egin du. Matthew Ryan izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan Toljane jokatu du eskuinaldetik, Panpinek ezkerraldetik, Elgezabal eta Dela izan dira atzealdearen erdialdean, Vencedor eta Oriol Rei izan dira zelai erdian, Olasagasti apur bat ezker hegaleratuago, Carlos Álvarez eskuinaldetik, eta goian eta Ion eta Iban Romero izan dira. Real Madrilek berriz 3-4-3ko sistema ezarri du zelaian, gaurkoan egoera kala eskatuta eta Xabi Alonso kala erabakita. Real Madrilek sistema aldaketa egin du, eta hauxe izan da 11koa. Kurtua izan da tepean, atzealdean 3 erdiko atzelari, Carrerase jokatu du ezkerraldetik, Asenziok eskuinaldetik, eta Husen izan da atzealdearen erdialdean. Zebaiosek eta Fede Valverde jokatu dute zelai erdian, Zebaiosek eta Arda Gulerrek zelai erdian, eta Valverde eskuinaldetik hegaleko jokalari aurreratu moduan, eta Fran Garziak jokatu du ezkerraldetik hegaleko jokalari aurreratu moduan, eta goian berriz eskuinaldetik Mastantu ono izan da, ezkerraldetik Vinicius, eta goian Kylian Mbappé. Epailea berriz Diaz de Mera izan da, eta partida orokorrean modu egokian eraman duen. Partida hasieratik ikusi dugu Real Madrid jokoan jaun eta jabezela, zalantzak bazeuden, logikoa den moduan Xabi Alonsoren sistema aldaketa honen inguruan eta abar, baina Real Madrilek erakutsi du edozein sistemetara egokitu daitekela, eta edozein sistemetan berdin jokatzen duela. Ez da, hasiera horretan Levanteri kosta zaio eustea, bere jokalari garrantzitsuenak ezin izan ditu aurkitu, eta Ion eta Iban Romero, eta hasiera horretan berriz Mastantu ono, Vinicius protagonismo handiarekin ibili dira. Aipagarria baita ere Álvaro Carrerasen norgehiagoka gaurkoan, naiz eta erdiko atzelari bezala jokatu, baloia askotan gidatu du, metro asko irabazi ditu Madrilen jokoan, eta nik uste Xabi Alonso pozik dagoela gaurko sistema aldaketa honekin. Gero prentsaurrekoan noski hori guztia zehaztuko du Tolosako entrenatzaileak, baina nik uste gaur taldeak erakutsi duen jokoarekin behintzat pozik egoteko moduan badela. Real Madrilen lehen abisua 21. minutuan etorri hain zuzen ere Viniciusen jaurtiketa bat aldaratzean Mastantu honori langara joan zaio, baina aurretik ere Real Madrid Levanteren area askotan zapaltzen ari zen, naiz eta behar bada eraginkortasun gutxirekin, eta lehenengo abisu horren ostean 28. minutuan Real Madrilen beste erasoko jokaldi batean Fede Valverdek Viniciusi eman dio baloia, eta Viniciusek egia esan angulu oso gutxiekin, baina horren Ryan bikain gainditu du eskuine oinaren kanpoaldearekin baloiari eman, eta sareetara bidaliz aspaldiko partez golaren lehortea gainditu du Viniciusek, azken norgehiagoketan etzebilen fin Brasilgo aurrelaria, baina gaurkoan berriro ere golarekin berra aurkitu da, eta golaren ostean pentsatzen genuen behar bada Levantek erreakzioren bat edo izango zuela, baina ez da horrela izan. Real Madrilek zapaltzen jarraitu du, esan ikeragarria da Xabi Alonsok zenolako aldaketa eman dion taldeari aurtengo denboraldi honetan. Lehen urtean Carlo Ancelottirekin ziur aski Real Madrid norgehiagoka honetan konservadoreago arituko zen, askoz ere gehiago utziko zion Levanteri baloia. Xabi Alonso guztiz kontrakoa egin du, vertikaltasun berdinarekin jokatu du taldeak,
eta horregatik 38. minutuan Viniciusen pase baten ostean Mastantu ono bakarri geratu da Ryanen aurrean eta eskuinez bikain txikitu du baloia eta Argentinarrak honen bestez Real Madriden bigarren gola egin du. Horrelaxe iritsi dira atxeden aldira Real Madrid goitik behera nagusi eta hori Kylian Mbappe, Real Madriden erreferentzia nagusia, ez dutela asko aurkitu lehen zatian, baina bigarren zatian oso bestelakoa izan da. Levante berriz, Levante Real Madriden menturan aritu da, zela erdian ez du bat ere kontrolik izan, gero Real Madridek goitik eta bizkarrez defenditzeko bidaltzen zituen baloi horietan asko kostatu zaio Valentziako taldeari, eta bigarren zatia behintzat partidan sartu nahi bazuen gauzak errotik aldatu beharra zeuzkan, eta Real Madrid ongi sartu da, baita Levante ere, baina Real Madridek esango nuke apur bat azeleragailua altxa duela, hor Xabi Alonso, noski, jokalariek ere kontserbatu beharra daukate, orain egutegi gogorra dator, eta bigoleko abantaila horrekin Xabi Alonso ikusi du behar da egokiena zela, apur bat azeleragailua altxa, eta lasaiago jokatzen aritzea, baina 54. minutuan erdiraketa baten ostean eta Iongek Tibot Kurtuaren erdibideko irteeran gola egin du, egia esan gol oso arraroa izan da, Real Madridek gutxitan jasotzen dituen horietakoa, baina berriro ere eta Iong, Villarrealetik fitxatu zuen Levantek, eta egia esan Levanten sekulako denboraldi hasiera egiten ari da, behar bada taldeari emaitzak etzaizkio etortzen, baina bera zelaian egon da ziur naiz Levantek pixkanaka gora egingo duela, eta gaurkoan ere berak sartu du nola baitean taldean gehiagoka, baina gutxi iraun dio poz horrek, gerora Real Madridek jokoaren kontrola edukitzen jarraitu du pixkanaka Kylian Mbappe ere zuloak aurkitzen aritu da, Levante askoz ere zabalduago zegoen atzealdean, eta 60. minutuan hain zuzen ere Kylian Mbappek errekortea egin du barne kaldera, eta Unai Elgezabalek amua irentsi du, eta ondorioz epaileak Real Madriden aldeko penaltia adierazi du, eta Kylian Mbappek goxo erdira panenka eran 64. minutuan bat eta 3koa ezarri du. Horren ostean, jada Levantek zer gutxi zeukan egiteko Olasagasti eta Vencedor kendu ditu Kalerok, Olasagastiren partida gaurkoan esango nuke Levanterena orokorrean bezala izan dela, ez du agertzeko aukera handirik eduki, agertu izan denean ere Real Madrideko jokalariak oso gainean zituen, eta jaurtiketa bat egin du, baina bat ere arrakastari gabea, eta orokorrean gainditua izan da, eta Unai Vencedor berriz, honek ere aukera garbi bat izan du, baina orokorrean gutxi ikusi dugu, zela erdian bat ere ezin zuten kontrolik izan, eta Arriaga eta Brugge irten dira, baina hauek ere ez duten hor gehiagoka aldatzerik izan, eta gainera Arda Gülerrek goitik egindako pasea, hortxe Kylian Mbappek goxo gainditu du, goxo ez barkatu, Ryan izkin egin, eta sareetara bidali du, 2 minututan 2 gol egin ditu Mbappek, esan dugu lehen zatian ez dela asko agertu Frantziako aurrelaria, baina oraingoan bigarren zatian oso bestelako jokoa erakutsi du, nik uste Levantek ere zulo gehiago utzi dituela erasora derrigor joan behar horretan, eta horiek bikain baliatu ditu Mbappek, eta 71. minutuan laketa bikoitza egin du, Mastantu ono eta Valverde kendu ditu, Mastantu onok oso norgehiagoka ona egin du, nik uste Xabi Alonsori esan diola, ni hemen negok, eta postua irabazi egin nahi diat, eta bai, golaz gain beste aukera garbi bat ere izan du, horrez gain hausart ikusi dugu beste jokaldi bat ere egin du, benetan bikaina ia zelai erditik baloia hartu eta Levanteko zenbait jokalariri izkin egin eta arearaino iritsi dena jokaldia amaitu arte, eta Fede Valverde berriz, gaurkoan egaletik, behar bada ez da erosoen sentitzen den postua, eta alde horretatik behintzat, beste gisa bateko partida izan da Valverderentzat, hala ere
ongi eraman du norgehiagoka Real Madriden zelaierdi horretan gehitu egin du, eta horregatik gainditu du Levante, eta Tchouaméni eta Bellingham atera dira, Bellinghamek aspaldiko partez jokatu du, Jude Bellingham gogoratuko dugu sorbaldan edo besoan orain ez dut gogoan, baina ebakuntza bat izan zuela, eta Aurelien Tchouaméni berriz, lehen urtean Antxelotirekin jokalari finkoa zen, gaurkoan Xabi Alonsok Ceballos eta Guller sartzea erabaki du, eta Tchouaméni bigarren zatian ala ere ongi eutsi dio Real Madriden jokoaren kontrolari, Bellinghamek ere, eta ez dute aparteko gauzarik egiteko aukerarik izan. 74. minutuan Carlos Álvarez eta Ion eta Iban Romero kendu ditu, eta Ionek golaz gain arrisku gutxi sortzeko beta izan du Madrilen nagusitasunagatik. Iban Romero bigarren zatian aukeraren bat edo beste izan du, Carlos Álvarez izan da behar bada desberdintasun gehien markatu dituena, horregaletik eta gehien saiatu dena, izkin egiten, ausartena bera izan da, baina Real Madrilen atzealdea gaur zegoen bezala ikeragarri kosta zaio, eta Losada, Koialipu eta Morales atera dira, hauek ere ez dute aukerarik izan, jada hauek irteterako partida amaitua baitzegoen, eta jada partida erabat kontrolpean zuen Real Madrilek, Levante saiatzen zen, baina aukera garbiagoak zituzten Madrildarrek, eta 82. minutuan Carreras, Ceballos eta Mbappé kendu ditu, Alaba, Camavinga eta Rodrigo sartu, Carrerasen partida benetan bikaina, esan dugu, naiz eta erdiaelko atzelariaren postu horretan kokatu duen Alonsok orokorrean metro asko eman dizkio Madrili, horregatik Real Madrilek ere zulo asko ireki ditu Levanteren atzealdean, eta alde horretatik Álvaro Carrerasek bikain bete du bere lana, Ceballosek berriz partida ona egin du, pare bat jaurtik eta edo egin ditu atera, eta orokorrean Real Madrilen zelaierdia ongi mantendu du, ongi orekatu du, eta Mbappek berriz, esan dugu lehen zatian desagertuta, ez dute aurkitzerik izan, Viniciusek eta Mastantu honok izan dute protagonismo gehien, baina bigarren zatian jada bai, eta horregatik egin ditu bi gol, eta gainera egin duen naiz eta lehen gola penaltiz egin, berak bultzatu du penaltia, eta bestez partida bikaina, eta Rodrigo, Camavinga eta Alaba ateratzerako ja partida amaitua zen, azken minutu hori eta Levante erabat amilduta, estadioa ere isilik logikoa den moduan, eta Real Madrilek garaipen garbia lortu du, eta ez hori bakarrik esango nuke askoz ere, eta pentsa, zer esaten ari garen, baina urten askoz ere talde lehiakorragoa dauka, Xabi Alonso beste modu batera kudeatzen du talde hau, esango nuke naiz eta gola egin gerora ere goian presioa egiteko, agresibitate hori eskatzen diela, indar hori zelaian ezartzea, eta benetan denboraldi bikaina osatzen ari dira. Honen bestez, Levante une honetan 16. postuan da, 4 punturekin, Real Madrid berriz lehen postuan jarraitzen du 18 punturekin, 6tik 6 norgehiago irabazita. Beraz gogoratu, Levantek bat, Real Madrid 4, Ciutat de Valencia.